Bueno, kaixo, maiteok. Bueno, ikusten duzuenez, gaurko katekesia eta gaurko gure topaketa oso desberdina izango da. Ni elizan nago, baina zuek ezin duzu honea etorri. Orduan, horrela eman beharko dugu. Zuek etxean, bilatu behar duzu hor tokitxo bat, lazai egoteko, topaketa hau Jesusekin egiteko, hemen katekesian egiten dugu bezala, eta, nik guk egingo dugu hemendikan, ikusten duzuenez grabatu dugu, zuentzat, eta, asteragoaz, bai, gaurko topaketa da oso berezia. Datorren igandean, ospatzen dugu, santu guztien eguna, eta hori ikusiko dugu gaur zer den, bale? Hemen ikusten duzuela, jarri dugula, hitz batzuk, irudi batzuk, orain erakutzeko izkizuegu, pixkatxo bat esplikatzeko gaurko topaketa. Beitu, ikusi dugu, aurreko katekesietan, nola jainkoa den guretzat maitasuna. Maite du, bera da maitasuna, eta zer gehiago da, ikusi dugu baita ere aurreko katekesietan, jainkoa da maitasuna, bere maitasuna ematen digu, hemen daukagu maitasuna, iztuko dugu belatxoa agertzeko hori, bera da maitasuna, maite gaileku eta bere maitasun hori ematen digu momentu guztietan. Eta zer gehiago ikusi duzu, hemen agertzen da, baita ere, bakizu hori ikusi da bizitza, bizitza bizi da, beti dago gurekin eta gure alboan, eta bizitza hori ematen dugu. Eta baita ere ikusi dugu nola jainkoa den poza, horatzen duzue, bera zoriontzu da, eta zoriontasun hori baita ere guri ematen digu eta guri ematean nahi dugu, nahi du baita ere zoriontzu bizitzea. Eta baita ere, horatzen duzue lehen da biziko topaketa elizan egin genuenean, zartu ginean kandelatxo batzuk piztuak, eta jainkoa da argila. Jesus da gure argila. Jainkoa da guretzat argi. Argitzen du gure bizitza. Eta baita ere, ikusten dugu hemen, jainkoa ere dela errukia. Markatzen gaitu beti, eta bere errukia ematen digu. Gurasoek markatzen gaituzten bezala, bizki egiten ditugunean gauza, jainkoak ere markatzen gaitu beti. Guzti hori, badakizue, katekesian ikusi dugulako aurreko egunetan, bietako gauza asko, jainkoa da guretzat. Eta gaur zer ikusiko dugu? Jainkoa dela santua. Jainkoa da santua. Eta gaur, datorren igandean, ospatuko dugu santu guztien eguna. Orduan, zeintzu dira santuak? Gogoratzen ditugu santuak, eta zeintzu dira santuak? Badira, gu bezalako pertsonak, gizakiak, hemen mundu hontan bizi izan zirenak, eta orain, jainkoarekin, bere santutasunean, berarekin zeruan daudenak. Guzti hortaz gozatzen eta guzti hori bizitzen osotasunean. Jainkoa maitatuz, bere bizitza betierekoaz gozatuz, bere errukiaz gozatuz, bere poza eta bere zorionaz gozatuz, betirako, eta bere argilaz gozatuz. Hoi dira santua, jainkoarekin, berarekin zeruan daudenak. Horiek ospatzen ditugu eta horiek gogorazten ditugu. Santu guzti horiek. Jainkoa, esan dugu, santua dela. Santua da. Eta bere santutasun hori, bere maitasun hori, bere poz hori, bere argil hori, nahi digu gu guzti hori eman. Eta santuak dira, jainkoaren bizitza, maitasuna, poza jaso duten pertsonak. Orduan, santuak zer egiten dute orain zeruan, lehen esan dizuet, jainkoaz gozatu eta jainkoa goratu. Entzungo dugu orain jainkoaren hitzak, benziran lehen liburua ezagutzen duzue, bigarren mailakoak, aurten ikusi hasi gera ikusten, eta berz esaten digun, santuak egiten duten
zeruan. Zer egiten dute santuak orain zeruan. Eta azken finean guk ere egin behar duguna. Entzungo dugu orain, gure bihotza prestatuko dugu beti bezala, Jainkoaren hitza entzuteko. Eta badakizue abesten dugun, ez da? Abestuko dugu, gure eskuak, gure bihotza prestatzeko eta gure belarrik ere prestatzeko Jainkoaren hitza entzutera. Abesten dugu, venga, deno batera badakizue zueke bai. Prestatu eskuak, prestatu bihotza, Jaunaren hitza entzun dezadan. Berriz, venga. Prestatu eskuak, prestatu bihotza, Jaunaren hitza entzun dezadan. Eta entzuten dugu Jainkoaren hitza, Benziranen liburutik, eta esaten du. Honela, haren izate santua goretziko dute, egintzen haunditasuna aldarrikatuko. Berriz ere pikatuko izuet. Honela, haren izate santua goretziko dute, egintzen haunditasuna aldarrikatuko. Zer egiten dute beraz santuak zeruan? Jainkoaren izena Jainkoa goratu. Eta eskerrak eman Jainkoari berak egin duen guztia gaitikan. Eta ikusi dugu baita ere aurreko topaketetan Jainkoak gugatik egin duen guztia. Eman digu zerulurrak, eman dizkigu sortu gaitugu ere, eta horregaitikan Jainkoari eskerrak eman behar diogu. Eta hori egiten dute Jainkoak. Jainkoa goratu, Jainkoari esan ze ona den, ze handia den, nola maite gaituen, eta guzti horregaitikan eskerrak eman. Eta hori egiten dute zeruan, santuak, eta ez di aburritzen, ze zerun ez dago aburritzerikan. Eta guk ere, mundu hontan hori egin dezakegu, eta hortan hori egin behar dugu baita ere, baina Jainkoa ere goratu. Bueno, orain, abestu dezakegu, santu guztiekin bat eginik, goratu dezakegu guk ere orain Jainkoa, eta egiten dugu, igandetan ere mesara etortzen geranean. Eta goratzen dezue, abesten duguna igandetan, haintza abesten dugunean, hasieran, eukariziaren hasieran, abestu dezagu guk orain. Eta horrela, Jainkoa ere goratzen dugu guk, santuak egiten duten bezala orain zeruan, guk ere beraiekin bat egiten gera, eta goratzen dugu Jainkoa. Venga, deno batera, abesten dugu. Aintza zeruan, aintza zeruan, aintza zeruan Jaunari, eta bakea lurrean gizonari, eta bakea lurrean gizonari. Oso ondo, hori egin behar dugu, gure bizitza honetan, abestuz edo gure bizitzako gauza guztiekin Jainkoa goratu behar dugu. Hori da gure egin beharrik nagusiena. Bueno, eta orain ikusiko dugu, konkretuki, pixkatxo baina ezagutuko dugu santuren bat. Orain zeruan dagoen santuren bat, gure hemen bizi izan zena, eta zeruan dago orain, Jainkoaz gozatzen, eta ezagutuko dugu beraien bizitza pixkatxo bat. Jakin dezagun, santu izatea denok egin behar dugun zerbait dela, eta egin dezakegun zerbait dela. Beitu, Jainkoaren santidadea, santuk jaso dute. Eta hemen daukagu santa bat, hau oso ezaguna da, igual zuek ez dezu ezagutuko, baina historian oso ezaguna da Santa Teresa de Jesús, Abilako Teresa, eta santa handia izan zen, monja izan zen bera, eta bere panaia izan zen beti Jesus aurkitzea, Jesus ezagutzea, eta berarekin egotea eta bera maitatzea. Eta azkenean, lortu zuen, Jesus ezagutu, eta dudarikan gabe Jesusen gana aurkitu zuen bere zoriona. Eta santa izan zen, eta orain santa da, eta zeruan dago Jesusez eta Jainkoaz gozatzen.
Baina gaur medizuet batez ere hitz egin beste santu batez. Eta santu hau da oso gaurkoa. Bizi izan zen oso denbora gutxin bizitza mundu honetan. 15 urterekin hiltzan. Jaiotzen 1981an, eta orain dela gutxi, 2006an hiltzan. Bera zen Italiakoa, Milanen jaioa, eta 15 urterekin hiltzan, gaixotasun bat hartu zuen, leukemia, eta hil egin zuen. Baino, bere bizitza oso aberatza izan zen. Ja, ume txikila zenetikan, ja 7 urte zituenetikan, ja Jesus ezagutzen zuen, eta Jesus maitatzea nahi zuen bere eginkizuna, bere bizitzan izan zen, Jesus maitatzea. Eta bere amari eskatu zion ja jaunartze egitea nahi zuela, zuen bezala, zuek ere jaunartzerako zaudete prestatzen, eta berak ere hori nahi zuen, Jesus jaunartzea egin, eta prestatu zen, eta jaunartzea egin zuenetikan, bere amak esaten zuen, bere hiltzenean, bere pasiorik handiena zela Jesusekin egotea. Eta berak egin zituen gauza asko oso ikusgarriak. Gero hiltzenean jendeak konturatu zen, bera oso gazte zela, dedikatu zela, gaixoak sufritzen zutenai laguntzen, kalean zeudenei, bere lagunei ere behar zutenean beti laguntzen zien, eta dudarikan gabe ikusten zuten gauza oso bereziak egiten zitula. Eta bere amak esaten zuen, bere klabea hori egiten zuela, berak ziolako Jesusi ikararesko maitasuna. Eta zer egiten zuen? Esaten zuen bere amak, klabea zegoela, bera jaunartzea egin zuenean, ez zuela egun bat ere utzi, Jesusengana jun, eukaristia ospatu, Ama Bergina bi otoitz egin baitere rosario arrasatzen zuen berak, eta baitere momentutxo bat egiten zuen isiltasunean otoitz egiten Jesusen aurrean. Hori zen bere klabea bizitzan. Eta 15 urterekin gero hiltzan, baino hiltzan pake-pakean eta oso posikan, sufritu zuen pixkatxo bat, baina sufrimendu hori ere eskaini zuen berak Elizaren alde, Aita Saintuaren alde, eta santu baten bezala hiltzan. Eta orain dela gutxi Elizak esan digu, ja zeruan dagoela, santu egin du, eta ja zeruan jainkoarekin gozatzen dagoela. Orduan berari ere, orain guk eskatu diezaiokegu, berak guri laguntzeko, bere bizitza ikusiz, berak ere lagundu diezaiokegu, Karlo Akutisek, gazte honek, zuen bezalako ume txikila izan zen, eta Jesus asko maite izan zuen, eta hori egin behar dugu guk ere bai, Jesus horrela maitatu, eta hori da gure zoriona. Berak esaten zuen, adibidez, hitz oso ederra dauzka, esaten zuen, Eukaristia, Jesus, Eukaristia, hor daukagu sagrarioa, hor dago Jesus, Eukaristia, igandeko mesa, da niretzat zerurako autopista, esaten zuen berak. Eta egunero egoten zen Jesusekin sagrarioan. Eta hor aurkitzen zuen indarra bere posa denei laguntzeko. Berazen baita ere, asko gustatzen zitzaion informatika. Eta informatikan zen esperto bat. Eta hori erabilizun bestei laguntzeko. Ez bakarrik jostatzeko eta divertitzeko baizik. Eta erabilizun berak batez ere lagunei laguntzeko. Eta baita ere, berak erabilizun hori Jesusen maitasuna eta Eukaristiaren misterioa mundu guztia zabaltzeko. Egintzun webeko orrialde bat, bera oso gazte zela, hau da, 13-14 urterekin. Eta hor, hitz egiten zuen Jesusekan, hau da, Eukaristiaz. Eta mundu guztiak horrela Jesus ezagutuz esan eta Eukaristiako misterioa eta bere maitasun hori ezagutuz esan. Hor daukagu santu bat, gaurkoa
orain zeruan posi dagoena, eta guri ere laguntzen diguna, Jesusi jarraitzen. Bueno, eskatzen diogu, eta berari ere eskatzen diogu guri laguntzen. Bueno, bukatu dezagun orain, momentutxo bat Jainkoari begiratuz, bera da santua, berak nahi digu santutasun hori bere, maitasun hori guri eman, eta, abesten diogu, nahi baldin bezue, eskerrik asko jauna, Jainkoari eskerrak emanez, eta eskatuz, guri baitere, bere maitasun hori, santidade hori emateko. Deno batera, abesten dugu eskerrik asko jauna. Eskerrik asko jauna, bihotzetik. Eskerrik asko jauna, orain eta beti. Bueno, urrengo arte, bale? Bueno, aprobetxatu egun hauek, naiz etxean denbora gehiago egon, aprobetxatu behar dugu denbora, bale? Eta batez ere, aprobetxatu dezakezu baitere, Jesusekin denbora gehiago egoteko, Eta igandetan, albaldin badegu, amezara etorri zaitezkete eta ikusi gaitezke, bale? Bueno, urrengo arte, ikusi arte.